Bueno, puntzoi hori ja lortu dugu, bai? Eta orain kokatu egin behar dugu. Esan dugun bezala. Orduan, kokatzeko egin beharko duguna da, non kokatu behar garen. Baieztatu, elementos normalizados plaka base superior, hori izango litzateke gure tokia, eta hor dagoen adaptadore honetan, egin beharko duguna da, posición de normalizados. Doble klik, bai, kokatu, bale? Eta hemen, posición normalizados conjunto inferior. Hemen barik, posición normalizados conjunto superioren, define word object, hemen kokatuko gara, bai? Eta hemen, geometrical set berri bat sartuko dugu. Neri deitu aldiogu adibidez, posición, punzones, et 6. Vale? Zein da geometrical set honen aita? Geometrical set honen aita da posición normalizados conjunto superior. Hemen bilatuko dugu posición normalizados conjunto superior, hau izango da beren aita, eta hemen ok ematen diogunean hau sortuko zaio. Vale. Behin hau sortuta, vale? Aukeratu behar dugu geometrical set honetan zein izango den sketch hori, posizioen sketcha egiteko aukeratuko dugun plano. Orduen, hemen, plano referencia de trofeo honetan, hemen dekogu plano arranque de punzones. Hemen dago, bai? Orduan, plano honetan egin beharko dugu sketcha. Sketch hori egin orduko, vale? Nik adaptadore honetara ekarriko dut estudio bandatik erreferentzia bat. Erreferentzia hori izan daiteke kontorno bat, ardatzak, bai? Vale? Orduan, adibidez nik ardatzak eta kontornak hariko. Zorriko nahi zona, eta hemen dekot. Axis corte centrador, diámetro 6. Hemen, derecho eta izquierdo, ezta? Bi hauek hartuko ditugu, copy, eta adaptador completo honetan, paste special, arresubu link. Ok. Eta hemen, ikusi beharko dugu, non kopiatu zaizkigun elementu horiek. Hemen ditugu ardatz hauek kopiatuta. Ikusten duzue? Vale. Por si acaso, baita ere, alba da, puntzoi horien kontornoak edo puntuak, hobeto esan da, puntuak, ekarriko ditugu, kasu honetan puntuak, vale? Jage publikatuta ditugun, egingo du copy, etorriko gara adaptador honetara, eta hemen doble klik, paste special, arresubu link. Ok. Vale? Hori egin ondoren, ja, sketcha, puntu horiek ez dakit nun kopiatu dizkigun, hemen kopiatu, hemen daude, vale? Puntu bi hauek. Vale? Hemen ditugu, puntu horiek. Vale. Orain zer egingo dugu? Ba, gure marrazgunea garbitu, bai? Elementu alden, elementu guztiak kendu, bai? Eta orduan, sketchan marrazten hasiko gara. Horretarako egingo duguna da. Plano arranque punzonesen honetan, hau aukeratu, eta sketch posicionado bat egiten, saiatuko gara, plan arranque, bai? Jatorria, adibidez, projection point, bai? Izan daitela puntu hau adibidez, vale? I ardatzean, i axis, ok, vale? Vale, orduan. Orain, hemen daukagu sketcha, eta puntua kanpoko danez, hor, ja, enago konforme, eta hau, ezabatuko dugu puntu hau, eta berriro, plano arranque punzones honetan, sketch posizionatu bat egingo dugu, vale? Hemen part origin hartuko diogu, y-axis, bai, vertical reverse, holan, vale? Vale, hemen kokatuko gara, eta orain, hemen erakutsiko ditugu, adibidez, puntu bi hauek. Puntu bi hauek biztaratuko ditugu. Hor daude gure puntua.
Eta hemen, profilekin marraztuko ditut L. Vale? Profile, L, bat, profile, beste L bat, bai? Vale, eta orain egingo duguna da, puntu hau, eta puntu hau, koinzidenteak egin. Zuzue, eta puntu hau, eta beste puntu hau, baita ere, koinzidenteak egin. Ok. Esketxetik aterako gara, vale? Dio, vale? Esketxetik aterako gara, zaten digu ez dagoela guztiz akotatuta, bueno, ez da gitzerrekin. Sartuko gara, lehenan zer dagoen, verifikatuko dugu, sketcharen puntuak, konstruktiboak sortu egin eta jazta. Ez diguz. Zein den arazoa. Eskutatuko ditugu. Puntu dira, hala. Sortu diren puntua. Akotatu da. Ez dago zentzu handirik, baina bueno. Ez dago garrantzin handirik orain egiten ari garena. Vale, orain jazta. Orduan, sketcha hor daukagu, orduan egingo duen gauza izango da, ardatzak sortu. Eta ardatz horiek, etorriko dira, ona, eta bestea, ona. Berriz, puntu honetara bat, ok, eta bestea, puntu honetara, ok, jazta. Ardatzak sortuta ditugu, vale? Orduan, honek izendatu ezkero, properties, axis, punto D6 derecha. Da, hau, properties, punto D6 izquierda. Vale? Izendatuta ditu. Zer da egin behar den gauza bakarra orain? Orain momentu honetan, dana egin daukagunean, ardatzak sortuta, vale? Orain egingo duguna da, adaptadore orokor honetako sortu ditugun ardatzak, elementu hauekin erlazionatu. Orduan, zer egingo dugu? Hartuko dugu, jarriko gara, azpi ensamblaje honen kokatuta, eta egingo duguna da, coincident, doble klik, i ardatzarekin, eta x ardatzarekin. Vale? Beste puntzoia berdina denez, eta kokatuta gaudenez, posizion de elementos normalizados hauetan, vale? Hau desaktibatu, hartuko dugu hau, eta egingo dugu fast multiinstantiez bat, bai? Eta bigarren elementu hori ere, doble klik koinzidentzen egin ondoren, egingo duguna da, i ardatz honekin, eta x ardatza, x
ikusten diren. X ardatzarekin. Vale? Eta ja, puntzoiak kokatuta geratuko dirateke. Vale? Orain, egin behar den gauza bakarra izan da, bueno, ja, puntzoi horiei betiko moduan bodi negatibo bat sortu, euren zuloak bodi negatibo horretan marraztu, eta gero publikatu. Publikatu ondoren, beste sartzen diren plaketan ensamblatu, eta bukatuta egongo litzateke elementu normalizatu horien ensamblatze lana. Vale? Azkenik, zer egin behar da beti? Behin lan bat bukatzen dugunean, gogoratu beti, ardatzak, bai, eta aldiren elementu guztiak izkutatzea, bai, adibidez, egokitzaile orokorrean sortu ditugun ardatz hauek, posición de punzón del diámetro 6, osorik izkutatu ezkero, egintzara geratuko ditzak. Behar eztan izkutatu ondoren beti, minimizatu, bai, eta baieztatu nola geratu diren sartutako elementu guztiak. Vale? Zin duzuen ez, hor egongo lirateke, vale? Eta hemen eraikitako elementuetan izango dugu plaka, puntzoietxe plaka hori, vale? Hau ondo kokatzeko dago oraindik, eta bueno, berrikusketa lan guztiak egindako lirateke. Hau izan da, elementu normalizatuak eta gainera zelan da tabla de diseinu batekin egindako elementu normalizatuen ensamblatze prozesua. Vale?